Irratia. Haustura ala erreforma, 5. eta azken atala, 78ko erregimena. Pero cuando por ley natural mi capitanía llega a faltaros, lo que inexorablemente tiene que llegar algún día es aconsejable la decisión que hoy vamos a tomar, que contribuirá en gran manera a que todo quede atado y bien atado para el futuro. Quiero expresar en primer lugar que recibo de su excelencia el jefe del Estado y generalísimo Franco la legitimidad política surgida el 18 de julio de 1936. Os pido que perseveréis en la unidad y en la paz y que rodeéis al futuro rey de España, don Juan Carlos de Borbón, del mismo afecto y lealtad que a mí me habéis brindado. Mantened la unidad de las tierras de España. La enfermedad y la pérdida del que fue durante tantos años nuestro generalísimo. El testamento ofrecido al pueblo español es sin duda un documento histórico que refleja las enormes cualidades humanas y los sentimientos llenos de patriotismo sobre los que quiso asentar toda su actuación al frente de nuestra nación. Un día antes de morir, yo me acuerdo que me cogió la mano, estaba en la cama y estaba yo al lado, sentado al lado, me cogió la mano y me dijo: Alteza, lo único que le pido es que mantenga la unidad de España. Lo único que le pido es que mantenga la unidad de España. Haustura ala erreforma, naiz irratia. Transizioa deiturikoan, hausturaren alde egin zutenek 78ko erregimena deitu izan diote, orduan ezarri zen estatu egiturari. 1978an onartu zen konstituzioa eta Frankok oinordetzan utzi zuen erregetza izan dira erregimen horren zutabe nagusiak. El 27 de diciembre de 1978 es un día memorable para todos los españoles. Cuando faltaban escasos minutos para el mediodía, el rey don Juan Carlos I sancionó la Constitución. Todo mi tiempo y todas las acciones de mi voluntad estarán dirigidas a este honroso deber que es el servicio de mi patria. Con esta alocución y el aplauso de los representantes de las dos cámaras, se cierra el periodo constituyente. Frankoren desioa izan zen Borboien dinastia berrezartzea. Herritarren artean behar adinako babesik ez zuen ordea. Eta nazioarteko eragileek hala eskatu arren etzen auziari buruzko erreferendumik egin. Y lo meto por una razón que no lo había contado. Pues es simplemente que cuando la mayor parte de los jefes de gobierno extranjeros me pedían referéndum. Transizioa deiturikoa gidatu zuen Adolfo Suárezek aitortu zuen urte batzuk geroago. Esku artean zituzten inkesten arabera, herritaren gehiengoak ez zuela monarkia babesten. Claro, eso era peligrosísimo en ese momento. Eta horregatik, konstituzioarekin batera sartu zutela monarkiaren berrespena. Dena hala ezerrez. Entonces yo metí la plaza y la monarquía. Y de aquella manera... Que había salido sometido a referéndum. Claro. Espainiako erretetxea izan da Espainiaren batasunaren ikur nagusia 50 urte hauetan. Hausturaren aldekoek haren aurka egin dute denbora honetan guztian. Mila 1981ko otsailaren 4 izan zen Espainiako erregearen lehen bisita ofiziala Euskal Herrira. Gernikako juntetxean egin zieten harrera Gasteizko legebiltzarreko ordezkariek, eta Juan Carlos Borboiko hizketan hasi zenean Eusko Gudariak abestuz egin zioten aurre herri batasuneko ordezkariek. Sentido el anhelo de que mi primera visita Hiru aste beranduago iritsiko zen Borboiaren zilegitasuna lantzeko une mugarria. Guardia Zibil eta militar talde batek estatu kolpe saiakera egin zuen 1981ko otsailaren 23an.
Nahasmenduaren erdian, Espainiako errege agertu zen zilegitasun demokratikoaren berme gisa. Ante la situación creada por los sucesos desarrollados en el Palacio del Congreso y para evitar cualquier posible confusión, confirmo que he ordenado a las autoridades civiles y a la Junta de Jefes de Estado Mayor que tomen todas las medidas necesarias para mantener el orden constitucional dentro de la legalidad vigente. Askoren ustez, kolpetik baino kontutik gehiago izan zuen pasarteak, baina Frankoren ondoren gotza egonkortzeko mugarri garrantzitsua izan zen. Urte luzez, Espainiako erregearentzat laudorioak besterik ez ziren izan, gerora, jakindenez, erregetik adina lapurretik izan zuen arren. Y lo siento mucho, me he equivocado y no volverá a ocurrir. Mota guztietako eskandaluek janda, erbestera joan behar izan zuen Juan Carlos lehena Borboikoak. Aurrez, ondoren gotza ondo lotuta utzita ordea. He decidido poner fin a mi reinado y abdicar la corona de España, de manera que por el gobierno y las Cortes Generales se provea a la efectividad de la sucesión conforme a las previsiones constitucionales. Queda proclamado rey de España, don Felipe de Borbón y Grecia, que reinará con el nombre de Felipe VI. ¡Viva el rey! ¡Viva! ¡Viva España! ¡Viva! Frankoren heriotzaren ostean emandako lehen gabonetako mezu hartan aitaren ondoan ageri zen Felipe, orain berea zen koroa. Urte gutxira, ziur aski bere hitzartze garrantzitsuena egin zuen. Kataluniako prozesuaren harira izan zen. Urriaren leheneko erreferenduma pasaberritan, Espainiako monarkiaren izateko arrazoia berretsi zuen. Espainia bat eta bakarra. Estamos viviendo momentos muy graves para nuestra vida democrática. Todos hemos sido testigos de los hechos que se han ido produciendo en Cataluña, con la pretensión final de la Generalitat de que sea proclamada ilegalmente la independencia de Cataluña. Con sus decisiones han vulnerado de una manera sistemática las normas aprobadas legal y legítimamente, demostrando una deslealtad inadmisible hacia los poderes del Estado. Han quebrantado los principios democráticos de todo Estado de Derecho y han socavado la armonía y la convivencia en la propia sociedad catalana. Esas autoridades han menospreciado los afectos y los sentimientos de solidaridad que han unido y unirán al conjunto de los españoles. Todo ello ha supuesto la culminación de un inaceptable intento de apropiación de las instituciones históricas de Cataluña. Han pretendido quebrar la unidad de España. Es responsabilidad de los legítimos poderes del Estado asegurar el orden constitucional y el normal funcionamiento de las instituciones. Son momentos difíciles, pero los superaremos. Termino ya estas palabras dirigidas a todo el pueblo español para subrayar una vez más mi entrega al entendimiento y a la concordia de los españoles y mi compromiso como rey con la unidad y la permanencia de España. Kataluniako prozesuak eta 2011an sortu zen maiatzaren 15ko mugimenduak aktore berriak gehitu zituen 78ko erregimenaren salaketara. Convertir Catalunya en una regió administrativa dòcil amb l'Estat i la monarquia, submissa a un règim, el del 78, que avui ja no pot dissimular la caricatura en què s'ha convertit. Yo digo que para que haya derecho a decidir, hay que decidir sobre la economía, y que en un momento en el que estamos en un bucle frente al inmovilismo del Partido Popular o frente a los brindis al sol de la esquerroconvergencia, nosotros decimos, discutamos de todo y con todos, un proceso constituyente para abrir el candado del 78 y que podamos discutir de todos, de democratizar la economía, de la cuestión territorial, de todas y cada una de las cosas. Ezker independentistak urte luzez egindako salaketara batzen ziren ahotsak ziren. 78an iaia bakarrik defenditu baitzuen hausturaren autua. Hortzi Letamendia, Espainiako Kongresuan 1978an. Con esta aprobación, el Partido Comunista está demostrando una vez más aquello de lo que muchos de nosotros estamos convencidos, de que ya no es una fuerza revolucionaria. Porque cuando vosotros intentáis domesticar a la clase obrera, nosotros, allá donde tenemos influencia, y tenemos influencia en Euskadi, por el contrario,
mantenemos la llama revolucionaria en esta clase. Espainiako Kongresu horretan bertan, haren lekukoa hartu dutenek behin eta berriz baliatu dute islarien atrila 78an lotuta geratu zena askatzea aldarrikatzeko. Jon Idigoras, herri batasunaren ordezkaria 1985an, eta Xabino Kuadra 2011ko legegintzaldian diputatu izandakoa. Y cuanto más y mejor conocemos la realidad de este sistema político, cuanto más sufrimos vuestra política económica, vuestra corrupción, vuestra represión y vuestra prepotencia, más convencidos estamos de la necesidad de romper amarras y de reclamar nuestra soberanía política y nuestra independencia. Que nos dejen ustedes vivir en paz, déjenos ustedes decidir nuestro futuro y ejercer el derecho democrático a la autodeterminación. Y por último les digo que saquen sus sucias manos de Euskal Herria. ¡Gora Euskal Herria eskatuta! La votación que hoy se plantea tiene trampa, porque en la misma, se vote lo que se vote, siempre sale monarquía, siempre salen reyes. La baraja está trucada, solo tiene reyes. Y nosotros, a Amaiur, decimos no cambiar de reyes, sino no tener ninguno, ni el padre, ni el hijo, ni el espíritu de Franco que anida en los dos. Franco hiltzenetik 50 urtera, hark utzitako mandatuak indarrean jarraitzen du, eta orduan austuraren alde egin zutenak 78ko erregimena gainditzeko aukeraz eta beharraz mintzo dira. Unos poderes que frente al mínimo atisbo de democratización en este Estado se revuelven y ahora ya sin máscara y sin disimulo alguno defienden sus intereses por encima incluso de la voluntad popular. Esto tiene un nombre, régimen del 78. Llevamos mucho tiempo advirtiéndolo que la separación de poderes en este Estado no existe, que la democracia española es de muy escasa calidad y que los pilares del régimen del 78 siguen intactos. Creemos que es hora de que se tomen las decisiones de levantar esa hipoteca que para nuestras sociedades, desde la sociedad vasca a la sociedad española, supone el régimen del 78 para los avances en derechos y libertades que la sociedad necesita y anhela. Mertxe Aizpurua, EH Bilduren Espainiako Kongresuko bozeramalea da. 78ko erregimenaz hitz egiten da oraindik Espainiako Kongresuan. Bai, eta uste badela gauza bat urte hauetan inor gutxik hitz egiten zuna horretaz, eta nahiko isilpean gertatzen zen zerbait zela, nik uste Ezker Abertzaleak bakarrikan aipatzen zuela noizian behin, oraindik nola zegoen transizio modeliko bezala saldu diguten hori etzala hain modelikoa izan, ez da gutxiaik ere, eta oraindik hitz egiten da, eta nik uste Ezker Abertzaleari esker izan dela, egia da, azken urteotan ere, Podemosen etorrerak ere nolabait auspotu egin zuela, eta hainbat gauza aintzat ematen zirenak zalantzan jartzen hasi zirela, ez? Eta gaur egun lehen ez bezala, ja defentsa sutsu hori erregimenari edo transizioari behintzat, ja, komila artean gutxien ez jartzen da, ez? Eta nik uste hori badela, zerbait nola baiteko garaipen txikia balin bada ere, badela horrela pentsatzekoa behintzat. Garaian ezpaten zarata edo sablen zarata aipatzen zen. Ez dakit gaur egun kongresuan horren pareko zerbait entzuten den, alako, presio mekanismoak edo. Bai, tendentzia beti dago, nik uste Espainiak beti izan duela sablen soinu hori pixka bat erabiltzeko aitzeki bezala hainbat aurrera pausoak ez emateko, ez? Gaur egun izan daiteke eskuina datorrela, ultra eskuina datorrela, izan daiteke horren ordezkoa eta gutxiago sableen kontua, baina azken finean gauza bera da, ez? Nik uste egoera ere ez dela berdina, gaur egun sableen horlako estatu kolpe bortitz bat ematea Europari begira nahiko komplikatuagoa dela, eta orduan gauzak leunago egin daitezkela, ez? Seguru aski, azkenian efektu berdina lortzeko, baina bai, sablen hori bere garaian horrela erabili zen, sablen soinua edo mehatxu hori erabili zen,
erreforma batian abiatzeko eta benetan ruptura bat edo haustura bat ez emateko eta horren arira esplikatzen dira hainbat gauza, ez gerozti gertatu direnak. Zein dira, askatu gabe geratu diren korapilloiek? Bueno, monarkiatik hasita eta monarkia da gaur egun klabe de bóveda, esaten dena. Auzi honetan, nolabait erregimenari lotura ematen dion kupula hoixe da, monarkia da. Horregatik mantentzen da, horregatik babestuta dago hainbeste alde guztietatik begira, baita ezkertiarren aldetik ere, PSOEk ere horregatik babesten du, klabe de bat delako eta benetan garrantzia duena eusteko eta erregimenari eusteko hori da. Eta gero hainbat gauza, ez? Transizioan egin zuena izan zen bihurtu demokratak ez zirenak, fascistak zirenak, egun batetik bestera demokratak bihurtu ziren, eta egun batetik bestera egin zen, legebiarekin, egin zen egitura desberdinekin, entzutegi nazionala kasu, Tribunal de Orden Publiko bezala, ezaguna zen egitura bat, egun batetik bestera aldatu zen, izen aldatu zuten eta bere horretan jarraitu zuen. Eta horrela hainbat eta hainbat gauza, ez? Eta gero, egia da ere, enpresak beti frankismotik izugarrizko onurak jaso zituztenak ere mantendu zirela, ere horrela, transizio guztian, gaur arte, etekinak ateratzen zituztenak, etekinak ateratzen jarraitu zuten, hau da, judikaturan ere gauza bera, etzian aldatu, postuak, izan zen zerbait aldatuko balitz bezala esan, hau da, adornatu egin zen olabait transizio guzti hori, beste itxura bat emateko, baina benetan funtsean gauza bera gertatu zen, berdina gertatzen ari zen. Eta guzti horrek ekarri zuena zen beste zerbait oso gutxitan aipatzen dena, baino benetan nik uste garrantzia duena eta gaur egun oraindik ikusten dena, eta zen frankismo soziologikoa. Frankismoa etzan bukatu Frankorekin, frankismoa jarraitu zuen, eta batez ere frankismo soziologiko hori erabat errotuta egonda azken urte hauetan, eta horrek esan nahi du, eskubideak uste zituztela, horrela mantentzen direla, beraiek eskubidea dituzte, hau da, ultraeskuinak, Espainian, privilegiatu batzuk bezala sentitu dira, privilegiatu batzuk izan dira, bai ekonomikoki, bai epailen aurrean, beraien, ez dakit, egitasmo guztiak alde izan dituzte aparatu guzti horietatik, polizia zer esanik ez, polizia ere frankismotik zetorrena bere hortan mantendu da, eta gauza asko ez dira aldatu, eta bueno, azken urteotan, frankismoaren urteotan, tortura jarraitze zuten, errepresioa jarraitze zuen, dana jarraitze zuen, erregimena mantentzeko bere horretan. Zegertatu da, batez ere Podemosen sorreratik nik uste gauzak ez dakitera bat aldatu dien, zerbait aldatu dia, baina bai aldatu dena izan dela eskuineko jende horrengan, hau da PP eta Voxen jende horretan olako mesfidantza edo bildurra beren privilegioak galtzeko, hori da aldatu dana. Eta orduan ez diain seguru sentitzen frankismo soziologiko horretan. Eta hori da, aldatu dena, batez ere. Ez dakite importantea den edo ez, edo importantea izango den hemendik aurrera. Baina gutxienez, sensazio hori da aldatu dena. Eta nahikoa izan da, pixka bat urratzea gainetik, azaletik, oso gutxi aldatu dira gauzak, errotik ez da ezer aldatu. Baina nahikoa izan da, azaletik pixka bat urratzea, ateratzeko ateradian bezala. Eta orain dagoen oldarraldi guzti hau, judiziala, poliziala, toki guztietatik dagoen egoera hau sortuta da, horrei erantzuna emateko. Hori da, eta gaur arte horrela iritsi gera. Eta frankismo soziologiko hori, nik uste orain arte mantentzen dela alduten neurrian,
Eta hori dala azkenian gakoa, eta beraien privilegioak mantentzea, gauza sinpletan ikuste zen, hainbat urtetan guk ni gaztetan eta txikitan ikusi izan dudana, haibes estankoak zeinenak ziren, frankistenak, obra publikoa zeinei ematen zitzaion frankistei, hori orain arte eta gaur egun ustelkeria kasua hitz egiten ari garenean ere, asko esanea handia dauka, eta hortik dator guzti hori da, frankismoak errotuta zeukan zerbait, eta horregatik esaten dugu ere, erregimen horretako ustelkeria badela zantzu bat eta badela ezaugarri bat. Frankismo soziologikoaren beldurra aipatu duzu, sortu zaizkien beldur batzuk edo, erreakzioa ere, deitu aldiugu horri, horiek dira agian une honetan mai gainean dauden mehatxu nagusiak. Bai, atzera begira jarriko ginake, eta nahi dutena da gauza bere horretan jartzean ikuste, frankismo soziologiko horrek nahi duena gaur egun dela gauzak lehen bezala zeuden bere horretan mantentzea, hau da bipartidismo batetara iristea, eta gaur egun PSOEk sufritzen ari den erasoaldi hau, dela batez ere, ultraeskuinak esan duelako nahikoa da onaino algitzen zeate, eta ez zaie gustatzen zer egiten ari diren, eta naiz eta oso gutxi izan. Baina egia da ere, piztu dela nolabait zute hau, plurinazionaltasunaren gaiak mai gainean jarri direnean. Eta uste ezker aldetik eta progresismoaren aldetik hainbat gauza iresteko prest daudela, frankismo soziologiko hori prest dagoela, baina benetan asaldatzen duen faktorea edo ezaugarria hause dela, plurinazionaltasunean pausoak eman izatea. Eta ataka horretan dago, gaur egun PSOE edo jarraitzen du aurrera, edo atzera egiten du, eta atzera egitea, esan nahi du, bipartidismo, beti ezagutu duen bipartidismo horretan, berriro makurtzea, eta orduan arazorik ez du izango, eta horrela jarraituko dute gauzak, Espainia horretan. Orain dela 50 urte haustura, zen termino nagusia esango nuke, orduko ezkerria independentistarena, gaurkora ekarrita, nola deklinatzen duzu, hori? Bueno, haustura etzala izan begibistakoa da, eta urteak pasa ditugu guzti hori batez ere Euskal Herrian ederki frogatu dena, eta ederki sufritu dena, haustura horren falta. Oraindik autodeterminazio gaietan soeri falta zaio pausoak ematea. Eta nik usteet, nik ere beste arazo bat ikusten dut, ez nago oso seguru benetan PSOEk benetan kontzientea den haustura horren beharraz. Ez dut uste oraindik jabetu direnik 78ko pausoa eman beharra dagola oraindikan. Eta iruditzen zait oraindik transiziotaz hitz egiten dugunean, PSOE bera, PSOEko kargu batzuk, gobernukoak, Bolaños bera ere, adibidez, defendatzaile sutsu bat bihurtzen dela transizio horretaz. Orduan, ez dakitze puntura arte, kontziente diren eman beharreko pausoetaz. Eta gai honi lotuta azken bi gauza, jarri barriz izan bai gainean bi kontzeptu, batetik beharra eta aukera, aukeretaz maiz hitz egiten du ezkerra independentistak, gaur eguneko egoeran aukera badagoela, agian beharra bai ikusten da, aukerak zailago izaten dira ikusten, baina badiozu aukera badagoela, ez dakit haustura hori gai gauzatzeko, edo askatu ez ziren korapilo batzu bintzate askatzeko. Bai, aukera badago eta batez ere PSOEk aurrera egin nahi badu eta posizio horretan benetazkoak balin badira ez dauka beste erremediorik. Ze bestea da atzera joatea eta lengo PSOEra bueltatzea. Eta ez da berdina, hori ere egia da, orduko 78ko PSOE eta 78ko PC ere ez da berdina gaur egungoa. Uste gauzak argiago dituztela alde horretatik, oraindikan asko faltaba zai ere, ez? Baina aukera orain dago, beste aukerarik ez dagoelako, beste aukera, esan nahi duelako inbolizioa eta atzera pausoak ematea. Eta
hori da bi hoien artean autua egin beharra dago, eta, bueno, guri dagokiguna da bultzatzea benetako haustura bat eman dadin, ez dakit nola, baino plurinazionaltasunaren gaian adibidez, pausoak emanez, ez? Eta, bueno, alde horretatik egia da gaur egun dagoen egoera ere ez dela berdina, egoera arraro batean bizi gara, eta indarra abertzaleak, bai katalanak, gallegoak eta euskaldunak dira nolabait benetan garrantzia dutenak eta eskoratu dezaketenak balantza, ez? Alde batetik edo bestetik. Egoera oso arraroa da, baina nik uste aukera badagoela eta aukera bakarra dela ere PSOE-rentzat. Eta ez dakidana, ez daukadana ingarbi da, ea horretaz benetan jabetuta dagoen, ze azken urteotan eman ditun pausoak, aurrera pausoak, eta eman dira, aurrera pauso handiak, behartuta hartu dituzte. Ez dakitze puntura arte konbentzimentuz, gero konbentzitu dira, segura aski, ondo eginak zeudela, baina aldez aurretik konbentzimentu gutxi zegoela eta beharra gehiago zegoela, usteet. Baina arrisko ere hor dago. Bai, bueno, eta daukagun arriskua aurrean, da ultraeskuina eta eskuina etortzea, eta denok dakigu ze estenatokian jarriko digunez. Bueno, preste egon behar gara, edozein estenatokirako, ez? Baino atzera pausoak euskeran, dudarik ez, immigrazioan, esaten ari dira zer egingo luketen, eta nik uste serio hartu behar ditugula. Hoiek ez dira txantxetan ibiltzen, ezkerrari asko kostatzen zaion bezala erabakiak hartzea eta dana hankaz gora jartzea, hauei etzaile baterik gauzako, eta seguru nago egun gutxitan gauzak buelta emanda egongo liatekela. Lander García, historialaria. Es difícil vivir en libertad sin sentirse libre. Baina, noiz hasi zen Espainiako demokrazia? Batzuk diote 1998ko konstituzioan jarri barko genukela abia puntua, baina konstituzio hori ministro frankistek idatzi zuten. Ejertzito frankista zegoen horren gainean marra gorriak markatzeko. Beste batzuk ordea, Juan Carlos de Borbón erregearen paperean jartzen dute fokua, bereziki 1981 23F estatuko elpeseak era horretan berak izandako paperean, nolabait demokraziaren bermeak ezarri zituena, baina Juan Carlos de Borbón erregea Frankok izendatu zuen. Zen nolako demokrazia mota batean Franco egon da gure txamponetan euroa heldu arte? 2001 urtera arte, gure txamponetan Franco diktadorearen irudia agertzen zen. Ez dakit, badakigu nundi gatozen. Haustura edo erreforma auzi horretan, erreforma kontrolatua irabazi baitzuen, eta frankistak ohean sartu ziren egun batean eta altzatu ziren demokrata. Euskal Herrian beti izan dugu oso ikuspegi kritiko bat trantsizio horri buruz, eta horren seinale da, gatazkak nola mantendu diren, hurrengo hamarkadetan. Eta Euskal Herritik kanpo, sektore batzuetan ere oso argi ikusi dute hori. Baldintza komplikatu egoetan, indar korrelazio ezberdinen batekin, baina horregatik ere balorean jarri beharko genuke habeas corpus Madrilgo talde honen kanta. Perdimos la ocasión, deitzen da, eta zintzoki oso hausnarketa eta autokritika eta irakurketa zintzoa, esan bezala egiten du trantsizioari buruz. Perdimos la ocasión. Baina horrek ez du esan nahi aukera berriak agertuko direla eta aukera guztiak aprobetxatu behar direla.
krisia. Floren Ahoiz, Iratzar Fundazioa. Behiratzen baduzu ze gobernu aldaketak egin diren Franco hiltzenetik, ikusiko duzu badaudela bi motatako lidergoak. Barnetik estatuko botere eta estatu sakon horretatik datorrena eta logika baten baitan kokatzen dena, eta hoiek bedeinkapen guztie dituzte. Eta gero badaude beste momentun batzutan, lidergo posizioetara iristen diren beste batzuk, arrazoi ezberdinengatik, eta hori ez zeuden eta istripuak dira nolabait. Hori ez zegon pentsatuta. Eta horrekiko jarrera guztiz ezberdina da. Hori hasten da Suarezekin. Suarezengan gertatzen dira bi gauza batera. Suarez da barnetik jartzen den apostu politiko bat, hau da, erregimenaren barnetik sartzen dena, baina momentun batean sobera urrun doana. Eta egiten diote estatu kolpe bat, azkenean. Formalki egiten diote Calvo Sotel, baina egiten diote berari, azkenean eta esatute momentu batean UCD, Unión de Centro Democrático da, frankistek osatutako alderdi bat, baina momentun batean frankiste horiek sobera urrun doaz beste batzuen arabera, eta mozten diote, eta hor dator estatu kolpea, eta hor dator operazio bat esateko, hau burutzeko, transizioa aurrera eramateko, behar ditugu bi gauza kontradiktorio maila batean, edo ustez kontradiktorio gisa daitezkenak. Mugatuko dugu transizioa, argi utziko ez dela aurreraino ez duela eginen, sakonagoa ez dela izango, baina une berean apostu garbiago egingo dugu noren bidez, PSOEren bidez. Azken finean, tradizio errepublikanakin lotzen den alderdi batekin. Orduan, teorian batean, kontxo, demokratizazio sakonagoa da, baina une berean, baldintzetan, oinarrietan atzera egin da. Eta efektua da, beste autodeterminazioen ukapena. Hau da, PSOE da, baina ukapen asko egin dituen PSOE. Orduan jada PSOE bat bedeinkapen guztiekin iristen dena. Hor denetari dago, eta konspirazioaren teorian erori gabe, gaur egun dokumentazioak frogatzen du Espainiar erregimen frankistaren zerbitzu sekretuek lagundu zituztela Gerra eta González PSOEren buru egiten. Hori dagoeneko dokumentatuta dago, eta PSOE historikoaren buruak baztertu, eta egon zen operazio bat, ez bakarrikan terminoietan, baita ere PC alde batea usteko, eta oso bitxia da, PSOE zen izan oposizio antifrankistaren alderdia handiena, ez militantzian, ez eraginkortasunean, ez iraunkortasunean inundik inora, nahiko protagonismo eskasa izan zuena, eta berriz Franco hilondotik goraka joan zen, bedeinkapen guztiekin. Orduan ikusten da, momentun batzutan, hau da, Suarez iristen da, botere hoien bedeinkapenakin, baina galtzen du, eta badoa horrela, gero Felipe González iristen da bedeinkapen guztiekin, baina gero, denboraz, bai Zapatero, bai Sánchez oso egora ezberdinetan sartzen dira. Ez dira sartzen kalkulatutako estrategia baten arabera. Zapatero iristen da, 11Mren atentatuak gertatzen direlako, PPko gobernuak oso gaizki kudeatzen ditu, hori gaina, atentatu islamista hori gertatu ziren garai hartan Europako eta munduko puntu ezberdinetan, toki gehienetan zeuden gobernuek baliatu zituzten beren botere politikoa handitzeko, eta gaizki kudeatu zuen bakarra PPren gobernua izan zen, etarekiko obsesioaren baitan kokatu zuelako, eta lehen esan bezala, Espainiar estatuaren funtsa nagusia eta arazo nazionala denez, hortxe kokatu nahi izan zuten, eta okertu ziren. Eta testu inguru zulo horretatik, lubake horretatik sartu zitzaien Zapatero, baina Zapatero etzen, Rodríguez Zapatero etzen botere faktikoek planifikatuta zuten gobernu buru bat, zen hala etorri zen, eta hala egin zioten ere aurre. Naiz eta gero Rodríguez Zapateroren agintaldia bukatu zuen moduan, planteamiento neoliberal guztien modu zakarrean, bere ganatuz eta praktikatu, inposatuz eta barez. Eta Sánchezekin antzeko zerbait dugu. Etzen ere horregatik aski da Felipe González entzutea ulertzeko beste zerbait dela. Eta batzutan egiten diren konparazioak normala da, baina alderak eta berdinketa egitea. Eta Sánchez iristen da Espainiar gobernura, Felipe González bere egunean iristen den bezala estatua zuritzeko, ikusiko dugu, estatua zuritzeko asmoa seguro dagola, PSOEren tradizioa azkenengo hamarkadetan horixe delako. Baina ez ulertzea beste lubaki batetik sartu
sartu zela Sánchez da errealitateari ez erreparatzea eta ñabardura guztiak baztertzea aurretik egindako interpretazio itxiegietatik abiatuta, ezta? Ez, errealitateak ñabardura asko ditu eta hori ulertu behar da, oso importantea delako. Zen, azken finean, demokratizazio urratsak emateko aukera lotuta baitago botere horiek gaindituta gelditzen diren momentuekin. Horregatik Zapaterorekin egon daiteke oportunitate bat eta Sánchezekin sortzen da oportunitate bat. Hain zuzen ere, estatua ez dago lako atzean. Edo behintzat estatu sakona, estatuaren bloke hegemonikoa ez dago Sánchezen atzean. Jakina, Sánchezen politika erabili nahi dute, eta horrere inozokeriarik ez, batzuen ametsa da, independentismoa eta ezkerra asimilatzea estatu proiektu kontinuista batean, biztan da. Hori ere ez da bestelako genialidade bat horretaz jabetzeko, ez da, baina ez ulertzea Sánchez ez dela Felipe González bat, hori ere, politikoki nik uste dut akatsa handia dela. Adierazgarria da, ez, balore demokratiko gutxieneko dituztenak jaia istripuak direla Espainiar politikan boterera iristea. Bai, baina horrek erakusten du ze puntutaraino Espainiar sistema politikoen arkitektura oraindik ere mugatuta dagoen frankismotik datozen enklabe autoritario, baldintza, oinarri eta zepo batzuen arabera, ez da, horiek izugarrizko indarra dute, naiz eta gaur egun, batzutan ez gaude frankismo biologiko batean, diktadurako agintariak hiltziren aspaldi edo ja ez daude zer agintzeko moduan, ez da biologikoa da ondorengoa, ez da nola transmititu den hori, nola legado horiek mantendu diren eta nagusitu diren, eta nola oraindik ere ze reakzio dagoen, zen Sánchezen gobernuan erreakzioa, nor dago erreakzio horretan. Daude komunikabideak, daude epaileak, izugarria da judikaturan gertatzen ari dena, judikaturatik badago sabotaje dinamika bat, egonda euskal prozesuaren ziklo aldaketaren kontra, nabarmena, egonda Kataluniako prozesuan termino demokratikotan bideratzeko edo behintzat errepresioaren aferari bestelako irtera bat emateko, hau da, amnistia legean inguruan sabotaia dago, eta sabotaia da maila guztietan, eta horrek pista batzuk ematen ditu, behar bada berriro esan beharko da, ezta? Ez, batean PSOEk eginduelako bere ibilbide historikoaren irakurketa super autokritikoa, ez, hori ez da gertatzen ari, eta horretan espejismorik hobe ez izatea, baina bai evoluzio bat gertatzen ari da eta bueno, pues evoluzioari ere erreparatu behar zaio. Behar bada, PSOEk evoluzio bat balin badauka ez da izanen batzoi arrazoia ematen digulako, baizik eta beren ikuspien arabera ondorio batzutara iristen direlako. Baldintza batzuk ere ala behartzen dutelako, ez? Seriota diez Sánchezen agintaldi hori ere, sortu dira baldintza konkretu batzuk, nun aukera bakarra ere geratu zaion, zuen agian estatu aparatuen ikuspegia izan arren ere, boterera iristeko modu bakarra aliantza soberanismoarekin lortze dela, bestela kondenatu hau delako sekula gobernurik ezartzea ere. Baizen, nabarmena da, hori in extremis iristen direla. Hau da, beraiek saiatzen dira Ciudadanosekin, eta Ciudadanosekin egiten duten saioak desastre erraldoia da. Eta orduan, maila batean, esan badu, hau ligoteo bada, da ligoteo por exclusión. Ez da, soberanistak ez dira Sánchezen lehen kandidatuak. Ez dira, gertatzen dena da, momentu batean, dantza pistan ez dagoela beste inor. Eta nori eskatu behar dio dantzatzen, dagonari. Eta hala da, orduan, baina, bueno, politika gintzan horregin daiteke irakurketa bat, eta kasu, beti ongi dago erraparatzea arrazoiei, eta ez da gauza bera norbaitek urras bat ematea sakoneko gogoeta bat egin duelako edo behartuta dagolako. Horri erreparatu behar zaio, beren urrian, nahi gustatzen zaita adibide bai hartzea, langile borrokan batean patroiari zerbait ateratzen zaionean, ez da kolokan jartzen patroiak nahita edo bere gogoeta baten arabera egin ote duen.
ontzat hartzen da lortutakoa, ezta? Kasu honetan berdin da, inori ez zaio ez, soldata igoko du eta baldintza laboralak hobetuko ditu, baina ez dituko hartuko ez duelako benetan konbentzituta egiten du behartuta, nik ez dut inoiz entzun alakorik langile borrokan esparrutan, ezta? Honetan ere ulertu behar da, politika gintzan lortzen dira presioen arabera, besteen joera, besteen autuak eraldatzen dira, eta bai, ongi dago jakitea gogoeta bat ote dagoen atzean, behartutaz dauden bakarrik, baina efektua bera izan daiteke, eta ezin da baztertu, ezin da gaizki hartu edo refusatu aldaketa bat, benetan atzean zer dagoen ez dakizulako. Bueno, demokratizazio aukerak irekitzen dira, eta, kotoiaren froga ongi daude telebistako iragarketarako, baina politika gintzan ez oso urrutira eskema horiekin, ez? Indar korrelazioaren kontu horretan, noski begiratzen badugu, Espainiako politika aipatu dugu, Nafarroaka begira genezake, ez dago aldaketarik, ezker independentistarik gabe, subira nistarik gabe, eta Ipar Euskal Herrian bera ere, Fronte Popular herritarra osatzen denean, begira zer eta alderdi sozialista denarekin, abertzaletasunaz da duen, Frantziako alderdi sozialista duen irizpidearekin, onartu behar izan duela, Euskal Herrian zerbait egitekotan abertzalen eskutik joan behar dela. Ez hor, indar korrelazio hori gure nazioaren kasuan asko aldatu da, eta horrek sortuen baldintzapen gaitasun izugarria da, hausteko meloioiek. Bai, eta ziurrenik 50 urtetako ikuspegi honek ere gauzak bestela ikusten laguntzen du, ezta? Batez ere batzutan egon daitekelako begira, eta gure garaiko joera ere bada, ez? Nostalgia, ez? Nolai pentsatzea, lehen hobeki unden, lehen, horre datuak aintzat hartu behar dira, bakoitza bere biografian arabera, senti dezake legitimoki iraganarekiko nahi duen, ez impresioa izan dezake, eta falta motatzen alditu bere gazte garaietako gauzak ala ez, baino herri gisa, egia da, herri gisa atzematen ditugu arazo handiak euskararen inguruan, beste maila kultural eta politikoetan nabarmenak direnak, nazio zapalkuntza bat dago, behar bada iraganean argiago agertzen zena, orain baino, hori eta horrek eskatzen du gogoeta bat, ez, eta jende asko gogoeta hori egiten ari da, eta normala da, zen badaude arrazoiak gogoeta hori kezkaz egiteko, baina une berean, ezkerreko soberanismoa, ezker abertzaleak, ezker independentismoak lortu du, inoiz lortu ez duen eraginkortasun politikoa. Eta eraginkortasun politikoa ez da neurtzi soilik mobilizazio gaitasuna, hori da elementu bat, baizik eta politikan esparru ezberdinetan eragiteko gaitasunarekin. Eta egia da, batzutan gogoeta batzuk edo kalean ere gauza batzuk aipatzen direnean, igual behar bada beste momentu batzutan independentismoak izan du mobilizatzeko gaitasun handiagoa. Bai, izan du. Egon dira, baina une berean, eta bitxia da, hori politika gintzan gertatzen da, igual izugarrizko mobilizazio handiak egin ditu independentismoak eraginkortasun politiko txikiena zuen momentuan. Hori ere gertatzen da. Orduan, erreparatu behartzaio, nola baita esateko, eta hau pixka bortitza edo sobera zuzena bada ere, hemen ez gaude mobilizazioa handienak egiteko, baizik eta helburu batzuk lortzeko. Orduan, mobilizazioak ulertzen dira helburuetara hurbiltzeko gaitasunaren arabera. Orduan, batzutan aurrera egiten duzu mobilizazioa handien bidez, eta beste batzutan egiten duzu igual aliantza politiko ausarten bidez. Eta biak ala biak beharrezkoa dira, eta biak ala biak importanteak dira, eta ez du askorako balio olakotan sartzea, normaite duzu gehien, aita, ama, hori nik uste dut ezkerran ikuspegi, eta baita ere nazio askape mugimendu gisa, badu ikasgai batzuk hartuak, ezta? Eta formula itxi batzuetatik haratago joatea, argi dago albideratu duela aurrerago egitea. Ezta? Orduan hortik ere ondorioak atera behar ditu. Orduan, honekin zaizan du, mobilizazioa hundinak lortu behar ditugula, jakina. Baina une berean, erraperatu behar zaio gaitasun politiko horri. Eta gaitasun politiko hori da, azkenengo 50 urte hauetan obsesiboa izan dena
gure gainean ditugun erregimen politiko guztietan, bai Frantziar Errepublikan, bai Espainiar Erresuman, eta izan da ezkerreko abertzaletasuna eta independentismoaren bazterketa politikoa, hau da, independentistek ez gobernatzea. Hori da, obsesio bat, Nafarrako kasuan behar bada, da beste inun, baino nabarmenagoa, eta hori gaindituta dago, hori apurtuta dago. Hori jada erregimenak ezin du mantendu, hori baztertu behar izan dute. Eta hori izugarrizko garaipen politikoa da, izugarrizkoa, bere dimensio politikoa, beti esan daiteke, baina hori ez da independentzia, badakigu zela independentzia, baina independentzia lortu arte, zer da, politika zer da, 0-1 digitala da, zentzonetan binarioa, independentea zara, edo ez zara, eta etzaren bitartean dena berdin da, orduan nola pasatzen zara 0-tik 1 ez badago gradurik, hor dago bukle, eta ezkerra, munduko ezkerra, handi batean bukle horretan dago, ez? Iraultza. Orduan dena da 0 eta bestela ezin da onartu, minusa da, orduan dena ala ez errez, eta beti ez errez, ez da? Orduan, badago gauza ulertzeko beste modu bat, eta nik uste dut hortan aurrerapena, 50 urte hauek aintzat hartuta, oso handia da. Nafarroan, pentsatzazu, Nafarroako erregimenaren funtsa da, hemen debekatuta dute abertzale gobernatzea. Orain ezin da gobernatu abertzale parte hartze zuzen edo zeharkak hori gabe. Eta ez dago, eta ja 10 urte pasa dira, hau da, printzipio hau praktikan, aurreko printzipioa ere zeon inon idatzita, eta berria ere ez da inon idatzi, baina inposatzen dira printzipioak, eta hor aldaketa bat dago. Aldaketa hori onerako da, eta aldaketa hori maila batean kasik pentsazina zen duela 15 urte. Pentsa ezagun gainera, ezker abertzaleak lortu ditula bere emaitza kualitatibo eta kuantitatibo historikoki handienak, bere momentu, nolabait esateko, makurrenetik oso gertu, hau da, ilegalizazioa eta isolamendu politika horrek efektu handiak ditu, eta benetan, ez, hau da, ezker abertzalearen etxaio arerio historikoek kantatzen zutenean jakasi garaipen tonoak, hortik urte gutxitara gertatzen da, orduan horret daukan beste efektu guztiekin, ez da? Orduan beste panorama batean gaude, eta esan dezakegu hortan, behintzat Frankoren testamenduak porrot egin zuela. Osea, dena ez dago lotuta eta ongi lotuta, eta gu horren froga. Ezker abertzalearen eraginkortasun, ezkerreko independentismoaren edapen, zabaltzea, anistasuna horren froga. Muga gainetik eskualerian, muga bestaldetik eskualerian, nunda ordin Frantzia, nunda Espainia, mugatik bi aldetan beite eskualeria, mugatik bi aldetan beite eskualeria. Barda izan izala bestala irunian, ezpe nakin espainula ordin nuskaz mintzatu nizala. Baita eskualdunen artian, eder da algar kumprenitzia. Baita eskualdunen artian, eder da algar kumprenitzia. Muga gainetik eskualerian, muga bestaldetik eskualerian, nunda ordin Frantzia, nunda Espainia, mugatik bi aldetan beite eskualeria, mugatik bi aldetan beite eskualeria. Barda izan izala bestala Baiunan, Mikelek etzakian frantsesa ordin nuskaz mintzatu da. Baita eskualdunen artian, eder da algar kumprenitzia. Baita
eskualdunen artian, eder da algar kumprenizia. Muga gainetik eskualerian, muga bestaldetik eskualerian, nun da ordin Frantzia, nun da Espainia, mugatik bi aldetan beite eskualeria. Mugatik bi aldetan beite eskualeria. Haustura ala erreforma lana, Naiz irratiaren eta Iratzar Fundazioaren elkarlanaren emaitza da. Naiz irratia.